Kaixo, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea. Eta gaur motrizitate fina, batez ere motrizitate fina lantzeko proposamen batekin nator. Bueno, gaurkoan ere ez naiz bakarrik egongo, nerekin nere bi alabak egongo dira, proposamen honetarako laguntzaile moduan. Eta nik oraintxe esango dizuet, gerorako beharko dugun materiala zein izango den. Bueno, esatea, hiru ariketa edo jolas edo proposamen desberdin egingo ditugula eta hiru hauetarako urrengo materiala beharko dezute. Beitu. Alde batetik, hiru pote beharko ditugu, eta hauetako bakoitzean, batean nik sartu ditut makarroi luze batzuk. Beste batean sartu ditut garbantzuak, izan daitezke babarrunak, izan daitezke dilistak, edo zein lekale. Eta, bueno, bestean sartu ditut, nik nire kasuan makarroi txikitxo bat. Batez ere garbantzuak baino txikiagoak direlako eta finagoak direlako. Orduan, saiatu zaitezte, hiru hauek elkarren gandik desberdinak izaten. Bai, tamainari dagokionean, testurari dagokionean, inkluso kolorezkoak baldin badituzue, ba ere. Eta gero, bestetik, beharko dituzute bi botila. Bueno, bi botila barritundik, bi umek egingo dutelako jarduera, Baina, pertsona bakoitzarekiko botila bat beharko dezute. Edo zein botilak balio du. Batez ere, bilatuko dugu bere lepoa estua izatea, txikia izatea. Eta azkenik beharko dituzute zenbaki batzuk. Orduan, nik behitu erabiliko ditut, pasteletan eta kandelekin batera jartzen diren zenbakitxoak. Guk hemen etxean bat ditugu, orduan, ba, bueno, zenbaki hauek erabiliko ditugu. Izan daiteke edo zein zenbaki, fitxaren bat baldin badakasuteia zenbakiekin, edo zuek folio batean, rotula gailu batekin idazten dezuten zenbakiak ere balio. Bale, bueno, ba, materialo beharko dezutera kontutan hartuz, astera guaz. Kaixo, bueno, hemen gaude prest asteko, eta egingo ditugun jolasen artean, lehenengoarekin goaz. Bale? Beitu. Jarriko ditugu hemen gure irupoteak, eta eskatuko diet, jare eta maiiri, hemen dauden gauza guzti hauek, makarroiak eta garbantzuak, mai gainean botatzeko. Eta nazte! Eta naztu! Naztu, naztu dena batera hor. Bale? Galdera bat, zuek ikutzen dezutenean, nabaritzen dezute desberdinak direla eskuetan? Bai. Zer daude? Batzuk direla, nolakoak dira batzuk? Daukate forma berezioa. Luzeak dira, ez? Bai, izuk jakingo zenuke esaten zer diren, hemen ditugun gauzauek? Bai. Zer dira, bet? Makarroiak eta garbantzuak. Makarroiak eta garbantzuak. Eta makarroi zenbat mota ditugu? Bi. Bi? Nolakoak dira? Batzukiak. Batzuk luziak, espiral formakoak. Eta bestiak? Integralak. Integralak eta txikiak, ez da? Txiki. Hori. Aprobetsatzen dugu momentu hau, pixka bat, ikutzeko, sentitzeko, eta aprobetsatzen dugu ere, beraien izena, esateko, ikasteko edo errepasatzeko. Bale, ba orain, eskatuko dizuet gauza bat. Adi, Hemen ditugu irupoteak, kolore desberdinetakoak. Basatu barko dituzte. Entzune? Hemen, makarroi luzeak. Itxoin. Hemen, itxoiteko mesedez. Hemen, garbantzuak. Eta hemen, makarroi txikiak. Baina. Lehenengo, hemen sartuko dezute, makarroi luzeak. Hor sartu barko dezute, aurrera makarroi luzeak. Hemen aukera desberdinak ditugu, Adibidez, nik orain aukeratu dut, beraiei, lehendabizi eskatu diet, makarroi luzeak jasotzea.
Gero esango diet beste gauza bat, eta gero beste gauza bat. Utsi diezaiek ez du ere, libre. Eta nahi duten moduan, jasotzen joan. Hori da. Hauek erres egiten dira? Bai, luzeak bai. Luzeak erres jasotzen dira? Bai. Bai, porque gutxi hau dira. Eta bai luzeago dira eta bihatzarekin errezago dira. Bukatu dira? Bai. Bale, ba orain nahi ditut hemen arroxa, garbantzuak. Erabili ditzakezue bi eskuak nahi badezute, eh? Erdikoa, garbantzuak. Hemen, beraiek egiten ari direna, da, abilezia okulo manuala. Lantzea. Bueno, bada, abilezia bat daukaguna, begia eta behatzarekiko koordinazioarekin. Eta hori ari dira batez ere ariketa honetan egiten. Abilezia okulo manuala. Nik eskatu dieten gauza espezifiko hori hartu, lokalizatu, hartu, eta dagokion potean jaso. Venga, eta horrein ja, hasiko zeate, makarroi txikiak ere bai, bestean. Makine, gauzo, zuk bukatu guak, edo bestera, nik bukazitut gara bantzuk eta zuko, eta zuko azkezea horiekin. Eta bukatzeko, makarri txikia jasotzen. Ba, orain, jarraituko dugu bigarren proposamenarekin, bigarren ariketa edo jolasarekin. Orduan, honetarako, nik emango dio epote arroxa garbantzuekin mailiri. Eta emango dio eta dibidez, urdina makarri txikiekin jareri. Bakoitzak barko du botila bat. Botila bat. Eta orain, eskatuko diet, bai garrantzuak eta bai makarroiak, bakoitzak botila bat duan sartzea. Aber nola moldatzen diren. Ahalik eta gutxien atzera behar dira kanpora. Ahalik eta gehienak lortu behar dira botila sartzen. Hemen, beraiek egingo dutena, motrizitate fina. Lantzea da. Gauzak hartu, eta hor daukaten zulotxo txiki hortan, baraka, edo alduten moduan, gauzak, jaki hauek, sartzen joan. Karri poteo dikaz, eh?
Vale. Bueno, ba, orain, hirugarren ariketa edo jolasarekin hasiko gera, eta aprobetxatuko dugu pixka bat, kontzeptu matematikoak ere lantzeko. Orduan, horretarako, erabiliko ditut hemen dauzkaten zenbakiak. Bale, jungo gera hemen. Zenbaki hauek erabiliz, bakoitzari jungo nez, bale, zenbaki bat ematen. Jarri emango diot, 8 zenbakia adibidez, eta itxo izazu, eh? 8 zenbakia. Eta magiri adibidez atera dut, 3 zenbakia, eh? Bai, orduan, hemen jarriko dut. Orduan, hemen, zer egin behar duten? Jarri dieten zenbaki horren kopuru berdina makarroi, garbantzu eta makarroi txiki. Jarri behar dituzte. Bai, orden hortan, eh? Maik jarri beharko ditu 3 makarroi handi, 3 garbantzu, eta azpian 3 makarroi txiki. Eta horrela, nik jartzen ditudan zenbakien kopuru berdina. Bai? Bek, baz egiten, eta nik jungonez jartzen hemen zenbaki desberdin batzu. Zenbakien arabera, taldekatzen, jungo dira. 4, 2, 3. Oso, no? Beste bat? 6. Hauke dira zi. Beste bat jarriko duzut, maini? Bitu, zure. Bitu, zure. Bitu, zure. Ba. Amari. Hauke dira zi. Bueno, eta hemen ikusten dezute adibide bat, 3 zenbakiarekin, 6 zenbakiarekin, eta 1 zenbakiarekin, eta beste aldetik, beste adibidea, 8, 2, eta 9 bakoitzeko jarri dituzte. Bale, ba, orain, eta pixka bat, ba, matematikako kontzeptuekin jarraituz, leheno zenbakiekin matematikako kontzeptuek landu ditugu, eta orain pixka horrekin jarraituz, egingo ditugu sekuentziak. Orduan, adibidez nik, maiutzi pixka bat, mesedez. Maiiri jarriko diot, makarroi luze bat, garbantzu bat, eta makarroi txiki bat. Eta denbora guztian, junbertzea zu egiten, berdina mai urertu ezu? Mai. Makarroi bat. Ba, jarei, jarriko diot. Txiki bat. Garbantzu bat. Txiki bat. Makarroi bat. Eta garbantzu bat. Eta sekuentzia hori egin behar dute. Bakoitzak, bere sekuentzia. Osondo. Maia bukatzen zaienean, edo proposatu dezuten lekua bukatzen denean, beste sekuentzia bat aldiegu jarri, azpian, jarraitzeko. Edo aspertzen direnean, edo anekatzen direnean ere, aldatu dezakegu sekuentzia. Orain nahi badezute, proposatzen dizuen nik hemen, zuek sortzea, sekuentzia bat, zuek nahi dezutena.
Bai, orain zuk asmatu behar duzu, hori kendu da nahi baduzu. Eta galera bat. Zuek proposatu orain. Alain hemen adibidez lauki bat. Ah, bai, oso polita, bai. Bai. Sekuentzia bat beraiek asmatuko dute orain. Eta jarraitu beharko dute sekuentzia hori. Hau ez genurkan pentsatuta, baina begira, suertatzen da hemen, ba, hasi direla marrazkiak sortzen. Orduan, ba, begira, ba, beste ideia bat, dekaleekin egiteko, beraiei okurritzen ari zaiena oraintxe bertan, dala marrazkiak sortzea. Jari ari da bihotz bat egiten, eta maini zuzeri zer egiten? Triangulua. Triangulo bat ari da egiten maini. Gustan dezutenez, aukera pila, aterako dira hemendikan. Ez nik aratua. Nik honek ilo dira. Eta zure idea zer da, sekuentzia bat izatea. Eta gara ingo dezu beste bihotzak, beste lore bat, eta beste... Nik ingo eta bat? Marrazki bat edo sekuentzia bat? Marrazki bat. Ba, bueno, ba, gaur, azkeneko proposamena, beraien okurritua izango da marrazki bat egitea. Zodeia kustatzen ezagiz, eh? Bueno, ba, ikusten dezute hemen, sekuentzia desberdin bat. Jarek egin du bihotz bat, gero garbantzuekin lore bat. Buskatu inda, bai, jarri zazu. Odeia. Eta berriz hasi da, bihotza, lorea, eta odeia. Eta gero okurritu zaio, bere izena jartzia. Ba, ideiak, mendikan ere, aterako direna. Amai ere, hor, sekuentzia batean. Ez zubukatu. Ez zubukatu, baina guen aterako dugu, abez. Amai ari da, bueno, ba, hau izan da dena. Espero dugu gustatu izana, eta beste bat arte. Agur!